Realak gaur bete du aurre denboraldiko bere lehen elkarbizitza eguna. Lanera buelta honetan, oporren ostean, jokalariak goizean goiz iristen hasi dira Zubietara, lan saio bikoitzeko lehen egun hau gogoz eta animotsu hasteko. Instalakuntzen barnean, besarkadak eta agurrak izan dira, hainbeste egunetan ikusi gabe egondako taldekideen artean. Eta eguneko lehen lan saioa baino lehen, beharrezko gosaria, jangelan, goizeko entrenamenduari aurre egiteko. Zelaira atera baino lehen, taldeak prebentzio lana egindu gaindituko zona kirolanitzean, eta ondoren, bota jantzi dituzte, eta Jose Luis Orbegozo zelaira egindute salto. Urteroko ohiko lehen familiarrazki atera dute, eta Zubietara gerturatu diren zaleen txaloen artean hasi dute entrenamendua, ariketa fisikoak eta baloi ariketak nahastuz. Goizeko lana amaitu ostean, jokalari batzuek fisioterapeuten atentzioak jaso dituzte masaje salan, eta ondoren, jangelara abiatu dira, bazkaldu, indar berritu eta pila kargatzeko arratsaldeko entrenamenduari begira. Iaz bezala, bilan saioko egunetan, bazkariaren ostean, jokalariak bere logeletara joan dira, pixka bat deskansatzeko, bostetan hasi den entrenamendua baino lehen. Ordu hori baino minutu batzuk lehenago, berriro ere laneko erropa jarri eta zelaire irten dira, eguneko bigarren lan saioa betetzeko, non berriro lan fisikoa eta baloiarekin ariketak nahastu diren. Eta entrenamendua amaituta, dutxa hon bat, eta gero, jokalariek Zubietako instalakuntzak utzi dituzte, ez zalei pozik egin baino lehen sinadura eta argazkiekin. Nekatuta, baina bihar lanarekin jarraitzeko gogo handiz, ahalik eta modu honenean prestatzeko aurretik duten ilusioz beteriko denboraldia.